Edu naiz, Ganguren Menditaldeko presidentea, eta gaur ospatzen ari gara 80 urteko ekitaldi nagusia. Idatzita ez dagoena ez da existitzen, horregatik aurten pentsatu du egitea liburu bat. Liburu horrek deko azkenengo 30 urteko gauza rekopilaute, beste alde batetik omenalditzu moduen hainbat urteta izan dira bazkideak. Parte hartuko dugu bai azkenengo lehendakari izan direnako 30 urte horretan, Andra Mari dantza taldea, dantza ingo dabe, eta beste elkarte batzu parte hartuko dabela. Danok dakigu ze garrantzitsua den Ganguren, herritarrontzat, galdakostarrontzat, galdako esan bardini izango Ganguren barik, beraz hemendik zoriona Gangureni, eta espero dugu 10 urte barru, 20 urte barru, hemen bardin jarraitzea, beste urte batzuk ospatzen. Bizkaiko Foru Aldunditik zorionak bazkide guztiei, eta eskerrik asko urtero egiten duten lanagatik. Oso garrantzitsua da Bizkaientzako. Animatzen du jende guztia etortzeko zuen zain gaude.